gaur Euskaraldiaren hirugarren edizioa aurkeztu dugu. Oraindik urte bete falta da ariketa soziala egiteko, baina herritarrak aktibatzeko lan handia egin beharko dugu aurretik eta jadanik martxan gaudela erabartzeko egin dugu agerraldia. Euskaraldiaren hirugarren edizioa datorren urtean izango da, 2022ko azaroaren 18an hasita abenduaren bira bitartean 15 egunez egingo dugu berriz eta Ahobizi eta Belarri Press moduan hartu ahal izango dugu parte. Gainera ariguneekin jarraituko dugu, iazko edizioan pandemiak asko baldintzatu zuen ariguneen sorrera, entitate, enpresa, taberna asko itzita edo telelanean ari zirelako eta ariguneak edatzea eta indartzea da gure helburuetako bat. Bilatzen dugun beste helburu bat da eraginkortasuna areagotzea eta Ahobizi eta Belarri Prestek urrats berri eta esanguratsuak eman ahal izateko tresna berriak edukitzea, norbanako bakoitzak lorpen individualak izatea. Horretarako ezinbestekoa izango da herri batzordeen lana, beraiei dira gure zutabe eta borondatezko herritarrei deia egin nahi diegu 2022an Euskaraldia antolatu dezaten. Urte berezia izango da euskaltzaleentzat, korrika izango da, euskaraldia izango da, bestelako ekimenak ere izango dira eta baliatu dezagun urte osoko euskararen olatua euskararen erabileran ere aurrera pauso batzuk emateko. Aurtengo euskaraldiaren leloa hitzez ekiteko garaia izango da, hain zuzen pandemia ostean berriz kalera ateratzeko momentua dela iruditzen zaigulako eta inoiz baino indar gehiagorekin hitzez egin nahi dugulako, hitzari indarra eman nahi diogu eta pandemian hain apalduta eduki dugun gizarte mugimendu hau eta gizarte bizitza hau berreskuratu nahi dugu. Euskarak eta euskaltzaleok behar dugu halako bultzada berezi bat eta esan bezala 2022ak emango dizkigu horretarako aitzakia asko eta horietako bat izango da Euskaraldia.